Bueno, funtzio honen asintotak kalkulatuko ditugu eta hasiko gara asintota vertikalak kalkulatzen. Orduan, vertikalak non egon daitezke, izendatzailea 0 egiten dituzten balioetan. Kasu honetan, x denean 2. Orduan, planteatzen dugu limite honen balioa x bira doanean. Ordezkatzen dugu eta ikusten dugu ematen duela 5 zati 0. K zati 0 motako indeterminazioa. Beraz, asintota vertikala dago, x berdin 2 balioan. Egin behar dugun lehenengo gauza izango da, x berdin 2 asintota vertikala irudikatu. Orduan, momentu bat, ordoa, x berdin 2 asintota vertikala. Momentu bat. Bueno, asintota vertikala, x berdin 2. Identifikatuta beti grafikoan. Bale, orduan, orain jakin behar dut funtzio alboetan zelako joera daukan plus edo minus infinitora joatea, ez da? Orduan, horretarako albo limiteak kalkulatu behar ditugu. X bira doanean eskerretik eta x bira doanean eskumatik. Eta jartzen dugu funtzioa, ez ahaztu gauzak patxadaz egin eta jarri beharreko guztia jarri behar dugu. Bestela, ez da gondo. Orduan, bale, listo. Ia, biren eskerretik hurbiltzen baldin bagara, hau da, biren eskerretik oso hurbil dagoen balio bat hartzen baldin badugu, balio hori izan daiteke, 1,999. Eta biren eskumatik oso hurbil dagoen balio bat, 2,001. Bale, orduan, ordezkatzen baldin baditugu funtzio hauek, ordezkatzen baditugu balio hauek, funtzioan, albo limiteak kalkulatzeko ikusiko duzue, lehenengoan ematen duela 1,999 hori ordezkatuz gero, goikoak emango du plus, baina bekoak emango du minus. Beraz, geratzen zaigu minus infinito. Orduan horrek esan nahi du, biren eskerretik minus infinitorantza doala, orduan asintota irudikatu behar dut horrela. Berantza, dar asintotikoa minus infinitorantza. Biren eskumatik, zenbakitzailea plus ematen du, baina oraingoan izendatzailea ere plus ematen duenez geratzen zaigu plus infinito. Orduan, eskumatik izango litzateke gorantza. Horrela gutxi gora bera. Orain, aztertuko dugu ia asintota horizontalik dagoen. Horretarako egiten duguna da funtzioaren limitea infinituan. Eta ikusten dugunez, goikoaren maila bekoarena baino handiagoa dela, badakigu limite honen emaitzea izango dela infinito. Plus infinito kasu honetan, zergaitik, goiko monomioaren ikurra danez positiboa eta bekoarena ere bai, plus ati plus, plus. Orduan, argi eta garbi, hemen ez dago asintota horizontalik, horizontala izateko hemen balio zehatz bat lortu beharko genduan, eta infinito ematen duenez badakigu ez dagoela asintota horizontalik. Orduan, orain begiratu behar duguna, horizontalak ez daudenez, da ia seiarrak dauzen. Eta ikusten dugu kasunetan badagoela. Zergaitik? Ze goikoaren maila, zenbakitzailearen maila da izendatzailearen maila baino bat gehiago. Polinomionen maila da 2, eta honena da 1. Orduan, bateko diferentzia dagoenez, badakigu asintota seiarrak daudela. Orduan, zelan kalkulatzen dira asintota seiarrak? Egin behar dugu polinomioaren zatiketa. Orduan, egitengo dugu. Polinomioaren zatiketa. Zelan egiten zan hau? Hau behatzen ikasi zenuten egiten, 3x berbi zati x. Azten gara hortik, 3x berbi zati x. Zenbat da 3x berbi zati x? 3x. Hau da, nik 3x bider x egiten badot, lortuko dut 3x berbi. Eta egiten badot 3x bider minus 2, minus 6x. Eta nonko jarriko dut, jarriko dut hemen, minus 6x. Ze, badakit hemen ez daukadala xik, baina non egon beharko litzateke, hau bi hauen erdian, orduan gutxi gora bera hor kokatuko dut. Egiten dugu kenketa, gogoratzen duzu ezelan egiten ziren zatiketak lehen hezkuntzan, kenketa egin behar dugu, 3x berbi, ken 3x berbi, 0. Orain, 0 ken minus 6x, minus eta minus plus egiten direnez, geratzen zaigu plus 6x. Eta orain geizten dugu minus 7. Orain egin behar dugu 6x ken 7, zati x ken 2. Orduan, 6x zati x plus 6.
Bai? Orduan, 6 bider x, 6x, jartzen dugu 6x, eta 6 bider minus bi, minus 12, beraz, minus 12 hemen. Eta egiten dugu kenketa, 6x ken 6x, 0. Eta minus zazpi ken minus 12, da minus zazpi gehi 12 egitea bezala, beraz, plus bost. Listo, bukatu dugu. Orduan, zein da polinomio honen, zatiketa honen emaitza? Bueno, zatiketa honen emaitza izango da. Alde batetik, 3x gehi 6. Baina ezin dugu ondarra ahaztu, ezta? Gehi bost zati x ken bi. Bai? Orduan, begira, zer lortu dugu polinomio honen zatiketa egitearekin? Hemen ditugu bi atal, alde batetik, lehenengo atala, hau, eta bigarren atala, ondarraren atala, hau izango litzateke. Lehenengo atala, emaitz osoa, bai, osoa dan emaitza, hau izango litzateke gure asintota zeiarra. Bai, hau da, nire asintota zeiarra da 3x gehi 6. Orduan, 3x gehi 6 irudikatzeko grafikoki ez daukainolako komplikaziorik. Balio taula bat egiten dugu, x egi 0 balioa emon, iri 0 balioa emon, eta atera bi puntu hauek. X 0 denean, i da 6. Eta i denean 0, x da minus 2. Orduan, kokatuko ditut, hemen bi puntu honek. Hemen dago bat, 2, 3, 4, 5, eta 6. Hemen dago bestea. Saiatuko naz, momentu bat, irudikatuko dut, asintota zeiarra. Aberia, momentu bat, Hola. Gutxi gora bera. Eta jartzen dut hemen asintota zeiarra, i berdin 3x gehi 6. Bale, orduan, asintota zeiarra ja irudikatuta daukat. Bale, horretarako erabili dut zatiduraren lehenengo parte hau. Orain, egin behar dodana da jarri funtzioa asintota honen gainetik joango dan edo azpitik. Bai infinitoan, zein infinitoan, hemen ere gainetik joan zeiteken edo azpitik. Eta hori jakiteko, orduan ondarran fijatu behar naz. Parte honetan, honek esango dit. Zelan esango dit hori honek, begira. Planteatuko dugu, infinitoan eta minus infinitoan. Bai? Imaginatu, infinitoan. Infinitoan hartuko dugu, infinitotik hurbil dagoen balio bat, oso handia dan balio bat, adibidez 1000. 1000 ordezkatzen baldin badozu hemen, zatiki honen balioa nola geratzen da? Positibo edo negatibo? Positibo, ez? Bueno, positibo geratzen danean, honek esan nahi du gainetik. Eta minus infinitoan, imaginatu, minus infinitotik alde honetatik, oso minus infinitoan dagoen balio bat, adibidez, minus 1000. Minus 1000 ordezkatzen baldin badugu hemen, zatiki hau nola geratzen da? Positibo edo negatibo? Negatibo, ez da? 5 zati minus 1000 eta 2. Bueno, argi dago emaitza oso txikia izan behar duela, baina negatiboa. Bai? Orduan, negatiboa geratzen danean, azpitik doa. Bai? Orduan, begira, hemen, infinitoan, xen infinitoan, funtzioa joango da asintota zeiarraren gainetik. Beraz, adarra egingo dugu horrela. Eta minus infinitoan, hemendik, funtzioa joan behar da azpitik. Orduan, egingo dugu horrela. Eta listo, horrela geratzen dira ja asintotak aztertuta. Venga, gero arte.